Hemendik elkartea duela 5 urte inguru sortu zen, izen berbera duen liburu baten inguruan. Liburu bat atera ginuen Euskal Herriko 50 objektu ikonikoren historioak deitzen zena. Eta hortan 50 objektu aztertzen ginituen. Eta objektu hien bitartez, pixkat Euskal Herria esplikatzen ginuen. Testu inguru bai politiko, bai sozial, bai geografiko eta azkenean Euskal Herri desberdin bat kontatzen ginuen. Euskal Herri osoko kideek osatzen dute elkartea eta hainbat hutsuneri aurre egiteko xedearekin sortu zen. Lehenik eta behin Euskal Herriko memoria kolektibo eskasa. Mugaz zatituak gira, bauzu Nafarroa, bauzu Euskadi, bauzu Iparraldea eta bata bestea oso gaizki ezagutzen gira. Baionar batek etzakiela ez da Gipuzkoan zertzen, ez da Ibarren ze sortu zen, ez da ere Maulen, eta berdin bestaldetik onat eta. Beraz, iruditzen zaikun Euskal Herrian den dibertsitatea, sorkuntza mailan edo iniziatibetan, elkar ezagutzea bereziki interesgarria zela. Eta bigarrenik Euskal Herriko mugak ez ezik, beste muga bat ere gainditzeko nahia ere bai. Industria eta kultura, bien arteko muga oso hermetikoa zela. Eta batak ez zuela hainitz bestearekin komunikatzen. Eta azkenean liburuarekin erakusten dugu, objektu izan industrial batekin ere, atzean hainitzetan kultura badela. Eta biak pentsatu baino hainitz urbilago direla. Liburua duela 5 urte, baina hemendik elkarteak beste bide batzuk ere jorratu ditu. Erakusketara basa ginen, hori gisagin egin ginuen urte bat terdi geroago. Eta hor berdin egin ginuen objektu batzuen selekzioa. Eta horiek erakutsi ginituen, helburu berdinarekin esan nahi du nundik heldu diren nola sortu ziren objektu horiek. Eta horren inguruan nola Euskal Herria desberdinki azaltzen den. Eta orain digital edo numerikora saltoa iritsi da, sortu berri duten webaren bitartez. Eta nahi izan dugu temak pixkat zabaldu. Aipatzen dugu bai arkitektura, bai artista batzu, bai industria, bai pixkat denetari zabaltzen gira. Jakinez haman komuna sorkuntza dela. Sorkuntzari interesatzen gira. Iniziatibak aipatu nahi ditugu. Izan txiki, izan handi, izan zahar, izan berri. Iniziatiba sozialak, iniziatiba politikoak, industrialak, artistikoak. Gauzak nahazten ditugu, baina erakusten dugu mitxa edo indarra izan dela eta gaurko edo biharko indarra indartzeko. Eta gero numerikora pasa gira ere, kontziente gira gaztei nahi badugu gehiago hitz egin, gaur egun numerikoan direla. Eta beraz hortako sortu dugu web bat eta landu dugu gehiago formatu numerikoa, izan bideo, izan argazki. Euskal Herria bestela ulertzeko. Eta erakargarritasuna ere bestela sortzeko. Beraien leloak dion bezala, lehen ala, orain hola, gero asmatu beharko nola, hilabetero publikazio bat edo bi egiteko asmoa dute, iniziatiba horien bitartez Euskal Memoria kolektiboa bildu eta partekatzeko. Horrek laguntzen du Euskaldun sentitzen. Piskat jotasun hori rekuperatzea edo bederen jakitea Euskal Herrian iraganean egin dela, gaur egun egiten dela, eta horren helburua da ere biak proiektatzea, autokonfiantza izanez, jakinez badakigula egiten, eta eginen dugula.